Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur bigarren mailako ekuazioak ebatsiko ditugu, naiz osoak, naiz ez osoak. Ikusten dugunez, hemen 6 ariketa prestatu ditugu, ebasteko eta ikusteko nola ebasten diren bigarren mailako ekuazio ezberdinak, baina aplikatuta adibide hauetara. Bale, kasu honetan, ekuazio ez osoak, mota ezberdinetakoak ditugu, bale? Eta joango gara ebasten, bakoitzak ebasten den moduan. Hasiko gara lehenengotik eta ikusten dugunez, daukagu ekuazio ez osoa, kasu honetan, daukagu A terminoa, izaber birekin dagoena, eta daukagu gai askea. Orduan, kasu honetan, B terminoa falta zaigu. Bale, ebatsiko dugu. B terminoa falta zenean, egin behar genuena zen, isa bakarrik utzi. Bale, orduan, hasiko gara, hemen jarriko, isa berbi, ken 16 berdin 0. Bale, isa bakarrik usteko, 16 bestaldera pasatuko dugu, eta geratzen zaigu. Lau isa berbi, berdin 16. Laua, isa biderkatzen dago, beraz, zatitzen pasatuko da bestaldera. Isa berbi izango da, 16 zati lau, kasu honetan, lau. Bale, eta orduan geratzen zaigu isa berbi, bale, eta isa berbi geneukanean, zer egiten genion? Egiten genion erroa aplikatzeko eta kentzeko berbia eta erroa bestaldean, orduan. Eta erroa aplikatzen genuenean, plus menos agertzen zen, bale? Plus minus, erro, lau. Kasu honetan, esan genuen plus minus geneukanean, bi bidetxo egiten genituela, bale? Bata positiboa eta bestea negatiboa. Bale, eta orduan ondorioz atertzen dugu isa bat izango dela positiboa eta isa bi izango dela negatiboa. Kasu honetan erro lau izango da bi eta bi. Orduan gure emaitza izango da plus bi eta minus bi. Bale? Lehenengo ekuazioaren emaitza. Adieraziko dugu hemen. Isa bat bi, isa bi, minus bi. Bale, Urrengoa, bebai, daukagu bigarren mailako ekuazio ez osoa, eta goian gertatzen zaigun moduan, falta zaigu B terminoa. Daukagu hemen A, isa berbirekin dagoena, eta gai askea. Ondorioz falta zaigu B terminoa, bale? Egingo dugu. Bale, kasu honetan daukagu lau isa berbi, gehi bi, berdin 0. Berdin egingo dugu, bakanduko dugu isa eta saiatuko gara egiten. Bale, hemen lau isa berbi, berdin, hemen daukagu plus bi, bestaldera minus bi. Laua dago biderkatzen, bestaldera pasatuko dugu. Orduan geratzen zaigu isa berbi, berdin, minus bi zati lau. Minus bi zati lau da berdina minus bat erdi. Minus erdia, bale? Orduan, berdina egingo dugu, erroa bestaldera, bale. Plus minus erro, minus bat zati bi. Baina zer gertatzen zaigu hemen? Kasu honetan, hemen lau geneukan, ezta? Baina hemen minus erdia daukagu. Zer gertatzen da, erro baten barruan ezin dugu inoiz zenbaki negatibo bat euki. Orduan, zer gertatzen da eta nola ebasten da mota honetako ariketa bat? Kasu honetan, erroaren barruan zenbaki negatibo bat daukagunean, esaten dugu sistemak ez daukazla soluziorik, bale? Orduan, jartzen dugu soluzio gabea. Soluzio gabea. Bale? Horriko gomen, soluzio gabea. Bale, bigarren ariketa, ez dauka soluziorik, zergatik, zenbaki negatibo bat daukagulako erroaren barruan. Bale? Jarrituko dugu. Bale, hirugarrena daukagu beste ekuazio ez oso bat, kasu honetan falta zaigula B eta C terminoak, eta hauek ebasteko errezenak dira. Zergatik, gauza gutxien egin behar direlako. Bale, kasu honetan, isa bakarrik utziko dugu, eta hau, biderkatzen dagoela, pasatuko da zatitzen. 0 zati edo zer, 0 izango dugu, erroa bestaldera pasatzen dugu, plus minus, beste egunekoa, 0, eta hau, ebasteko erro 0, 0 izango da. Kasu honetan, 0 ezin denez izan plus edo minus, jartzen dugu zuzenean 0, bale? Eta soluzio bakarra izango du. Bale, isa bat hemen izango da 0. Bale, urrengoa. Urrengoan daukagu beste motako ariketa bat.
Kasu honetan, 12 isa berbi, ken, 3 isa berdin 0. Vale. Ikusten dugunez, kasu honetan, C terminoa falta zaigu, hau da, gai askea falta zaigu, vale? Daukagu hau isa berbi terminoak daukala, eta hau isa terminoak daukala. Baina falta zaigu gai askea. Orduan, egingo duguna, izango da, faktore komuna atera, vale? Hau isa daukalako eta hau isa daukalako. Baina kasu honetan, gehiago faktore komun atera zakegu zergatik, hemen 3 daukalagulako eta hemen 12 daukagulako. 12 zer da, 2 berbi, 2 3. Orduan, 3 isa dago bakoitzaren barruan. Orduan, egingo duguna da, 3 isa atera faktore komun gisa. 3 isa, eta hemen, 12 zati 3 egiten diogunean, lau geratzen zaigu, lau isa, ken, bat. Vale? 3 isa ateratzen badugu hemendik, bata geratzen zaigu. Berdin 0. Esan genuenez, biderketa bat daukagunean, berdin 0 denean, biderketaren erregelatik dakigu, bai termino hau edo bai termino hau, 0 izango direla. Orduan, egiten duguna da, 3 isa berdin 0, eta lau isa ken bat berdin 0. Eta hemendik aterako ditugu gure emaitzak. 3 isa berdin 0, ateratzen dugu isa bat 0 dela. Daukagulako irua, baina pasatzen da beste aldera, eta jaten da, 0 zati 3, 0. Eta hemendik ateratzen dugu, isa bi dela, hemen daukagu lau isa berdin minus bat, beste aldera pasatzen da bat, eta ondorioz hemen daukagu laua biderkatzen pasatzen da beste aldera, isa dela bat zati lau, isa bi, vale? Orduan, ariketa honetan gure bi emaitzak izango dira isa bat 0 eta isa bi laurdena, vale? Isa bat 0 eta isa bi laurdena. Vale, jarraituko dugu. Vale, orain, bosgarren ariketa izango da bigarren mailako ekuazio oso bat, kasu honetan 6 isa berbi gehi 3 isa berdin 0. Vale, berdina. Daukagu A terminoa eta B terminoa falta zaigu gai askea. Honeta hau ebasteko zer egingo dugu, faktore komun atera eta lortu maitza. Vale. Lehenengoan egin dugun moduan, daukagu faktore komun gisa 3 isa, ez isa bakarrik. Orduan, 3 isa aterako dugu faktore komun gisa. Bider, eta zer gertatzen zaigu. Hemen gentzen badugu 3 isa, zer gertatzen zaigu 6 zati 3, 2 eta isa zati isa gehi, 3 isa zati 3 isa, bat, berdin 0, berdina. Biderkaduraren erregelatik ateratzen dugu, biderketa bat daukagunean berdin 0, bai termino bat edo beste terminoa 0 izan behar direla. Orduan, hemen jartzen dugu 3 isa berdin 0, ondorioz ateratzen dugu isa, 3a pasatzen da zatitzen, 0 zati 3, 0. Vale? Lehenengo maitxe eta bigarrena daukagu 2 isa gehi bat, berdin 0. Eta orduan hemendik, bat abestaldera pasatzen da, 2 isa berdin positiboa daukagu, negatibo izango dugu, eta hemendik aterako dugu isa, 2a dago biderkatzen, pasatuko da bestaldera zatitzen. Bat zati, 2. Eta hori izango da, isa 2. Vale? Orduan, ekuazio honen emaitzak izango dira, isa bat 0 eta isa 2 minus erdia. Bai? Eta bukatzeko, bigarren mailako ekuazio oso bat daukagu. Aljoarismiren formula erabiliz ebatziko duguna. Kasu honetan, 6. ariketa izango da isa berbi gehi isa gehi bat. Vale. Kasu honetan termino guztiak ditugu, isa berbi, isa eta gai askea. Baina adieraziko ditugu, vale. A terminoa bat izango da, B terminoa bat izango da, eta C terminoa bat izango da. Orduan, formula proposatuko dugu, kasu honetan dela isa berdin minus B plus minus erro B berbi ken lau bidera bider C zati bi bidera. Termino guztiak sartuko ditugu, minus B, minus bat, plus minus erro bat berbi ken lau bider bat, zati bi bider bat. Jarrituko dugu ebasten, minus bat plus minus,
Kasu honetan daukagu, bat berbi, bat, eta lau bider bat, minus lau, zati, bi. Vale, kasu honetan, kenketa bat daukagu, ebatxiko dugu, eta geratzen zaigu minus bat, plus minus, erro, minus iru, zati, bi. Vale. Iritsi gara puntu batera, non, algoritmiren formularen barruan, erroaren barruan, daukagula zenbaki negatibo bat, hemen gertatu zaigun bezala, bale? Erroaren barruan zenbaki negatibo bat daukagu. Lehen esan dugu ezin genuela hori inoiz lortu, ondorioz gure azkenengo ariketaren emaitza soluzio gabea izango da erroaren barruan zenbaki negatibo bat daukagulako. Orduan hau, beba izango da soluzio gabea. Eta orduan hemen apuntatuko dugu soluzio gabea izango dela. Hau izan da guztia bigarren mailako ekuazioak ebazten. Gogoratu sare sozialetan eta web horrian jarraitu jakindun.